Bueno, egunon guztioi, eta ongi etorri, Euskara Zerbitzuak antolatzen duen Eskola Istunbila jardunaldiaren 24. edizio honetara. Ongi etorri eta eskerrik asko. Eskerrik asko alde batetik ona Euskaldun Berri areto honetara bertaratu ahal izan zareten guztiei, baina bereziki eskerrak hor pantailaren beste aldean zaudetenoi, kamararen beste aldean zaudetenei, zuen ikastetxetan zaudetenei. Eskerrik asko, ez direlako momentu erresak eskoletan eta institutetan eta ikastetxetan oro har bizitzen ari zaretenak, eta horregaitik benetan eskertu nahi dizuegu hor egoteko egin duzuen esfortzua. Eskerrik asko, zinez beraz, guztiei. Pandemia heldu aurretik hasi ginen jardunaldi hau antolatzen. Urtarrilaren bukaera edo izango zen. Eta uste dut arrezkeroztik gutxienez 3 edo 4 formatu desberdin manejatu ditugula, bai? Guztiz presentziala hasieran, logikoa zenez, erdi presentziala, erdi online gero manejatu genuen, hor maiatza inguruan edo ekaina inguruan, gero online baina ikastetxetako esperientziak hemen, azkenean ikusten duzuenez, erabaki genuen, irailan, erabaki genuen izango zela guztiz online, ikastetxetako esperientziak ere aldez aurretik grabatuta izango genituela, osasun eta segurtasun neurriak aliketa honen betetzeagaitik. Espero dut asmatu izana, ikusiko dugu nola doan jardunaldi hau. Aurtengo jardunaldian izena Kultura Eskolan Bizi da. Kultura Eskolan Bizi, eskola eta euskarazko kulturproduktuen ikusgarritasuna, prestigioa eta kontsumoa. Eskolaren ardura alda beste gauza askoren artean, eskolaren ardura alda bebai euskal kulturaren transmisioa gure ikaslei, baietz erantzutekotan nola egin beharko dugu gure ikastetxeetan transmisio hori, zer jakin behar dute gure ikasleek. Galdera hoiei eta beste askori saiatuko gara erantzuten jardunaldi honetan. Beste barik, hasteko, beti bezala sarrera hitz batzuk izango ditugu, eta horretarako gurekin ditut nire alboan Begoña Pedrosa eta Lucia Torrealdai. Lucia iaz ere egon zen gurekin, Bilboko Bizkaia aretoan, iazko Eskola Istunbila jardunaldian. Lucia Torrealdai, hezkuntza berriztatzeko zuzendaria da 2016tik ona. Zuzendaritza horretako zerbitzuen artean, zerbitzu askoren artean, Euskara zerbitzu ere badago, eta hor kokatzen da Ulluari programa. Ikastetxetan Euskararen normalizazioaz arduratzen den programa. Eta programa horren baitan antolatzen da izuzen ere jardunaldi hau, Eskola Istunbila jardunaldia. Lucia, eskerrik asko aurten ere hemen gurekin egoteagaitik. Begoña Pedroserantzat ordea, hau da bere lehen agerraldia Eskola Istunbilan. Izan ere, berria da bere karguan, 2 hilabete ere, uste dut oraindik ez dituela bete, hezkuntza sailburuorde gisa. Begoña Pedrosa, hizkuntzalaritza aplikatuko doktorea da. Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien fakultateko irakaslea da, eta 2014tik ona fakultate horretako dekano ere da, edo izan beharko genuke. Izan ere, irailaren bukaeran, okerrezpanago, edo urrian hasieran, buruz nabil, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuorde izendatu baitzuten. Eskerrik asko zuri ere, Begoña, hemen gurekin egoteagaitik. Eta besterik gabe, haien esku utziko zaituztet. Beraz, Begoña, zuria da hitza, nahi duzunean. Mila esker, eta egunon guztioi. Ongi etorri, hemen bertan modu presentzialean hurbildu zareten guztioi, baina batez ere, atzekaldean dauzkagun beste hainbat pertsonei, ez da? Modu telematikoan egin behar izan dugu jardunaldia, egoerak horrela eskatu digulako, baina nik uste dut hemen importantena dela da espazio hau mantentzea eta bereziki elkarrekin eta elkarrengandik
ikastea, bai? Zuk esan duzu moduan, Ulibarri programa, ibilbide luzeko programa da, eta nik esango nuke zabalkundea handia daukan programa ere badela, ezta? Hau 24. jardunaldia da, okerrez banabil, begira zer esaten ari garen, ezta? Eta hezkuntza egitasmo moduan, referente bat ere bai. Nik esango nuke helburua Ibarra beti izan dela euskararen ezagutza eta erabilera bultzatzea, sustatzea, baina beti ere geletatik haratago, ezta? Hau da, hezkuntza komunitate osoan eraginez. Eta zentzu horretan gure ikastetxeak azken finean arrasgune bilakatu behar dira, ez? Eta gaur egun bainoiz baino gehiago esango nuke. Datu bat ematearren, parte hartzaileen kopurua programan 200 bat inguru ikastetxe dauzku lanean. Horrek esan nahi du benetan inpaktu handiko egitasmoa dela. Milaka irakaslengan eta ikasleengan eta familiengan eragiten ari garelako. Eta nik esango nuke azpimarratzekoa dela. Zer esanik ez, azken urte honetan bizi izan duguna, ezta? Espero ez genuen egoera honi aurre egin izan diogu, ahal izan dugu moduan, ikusteote hezkuntza mundutik, ikastetxeetatik, zuzendaritza taldetatik, irakasle taldetatik energia berezi bat jarri dela, baina zerbait ikusi badugu da, oraindik ere badauzkagula hobetzeko hainbat esparru. Euskara bultzatzeko eta euskara indartzeko, estrategia berriak bilatzeko eta formula berriak ikasteko. Eta Ulibarri bezalako programen auzpoa, inoiz baino beharrezkoagoa dela esango nuke, ez? Aurrera egin dezagun. Eta zein da daukagun testuingurua momentu honetan, ezta? Daukaguna da hainbat datu, hainbat ikerketa, baina oraindik ere galdera dexente esango nuke. Funtsezkoa da euskara erabiltzea, dano dakigu moduan, hor dauzkagu ikerketek esaten diguten datuak, behar bezala idazteko, hitz egiteko, bizitzeko eta sentitzeko. Gure argazki soziologiko asko aldatu da azkenengo hamarkadetan. Eta erronka berri hoiei aurrera egiteko, hizkuntzen berdintasun, aukera berdintasuna bermatu beharko genuke. Hori nik uste dut ideia garrantzitsu bada, ikuspegi soziologikotik dauzkagun erronkei erantzuteko. Eta nik uste dut gizartean dauzkagun eredu berriei ere, arreta berezi bat eskaini behar diegula. Sei profil dauzkagun irakasleen artean, ikasleen artean, familien artean. Nik uste dut hor daukagula hausnarketarako eremu oso interesgarria, eta ikasteko aukera. Beti termino positiboetan heldu nahi bat diogu daukagun erronka honi. Eta euskal kultura. Nik uste dut azkenean gizartearen osoaren, gizarte osoaren ondarea dela. Hemen nik uste dut danok gatozela bat honekin. Eta marko elean iztun horren baitan, oso importantea da euskarari arreta eta zoom propioa ematea. Azken finean, hizkuntza normalizazio xede duen Urrigaru programak honek bere espazioa eta bere potentzialtasuna eskaini nahi dio euskal kultur transmisioari. Eta nik uste dut ikasturte honetako egitasmoa hor kokatzen dela berezik, ezta? Eta nik uste dut hor badagoela lan egiteko esparru oso interesgarri bat, ez? Azken finean, hezkuntza bera dugu esparru transmisio gune hori egin alizateko, nagusietakoa bat dela esango nuke. Baina hasieran esan dudan moduan, galdera asko dauzkagu, bai? Zer dan transmititu nahi duguna, zer dan transmititzen duguna, 16 urteko gazteekin nola landu euskal kultura, hori dira dauzkagun galderak, ezta? Zelan eta zenbat gozatu dezakegun euskal kulturaz, ezta? Zer jasotzen dugu kurrikulumetik, nola integratzen ditugun dauzkagun balio proposamenak pedagogikoak, ezta? Gure sekuentziazioetan eta gure proiektuetan. Eta nik usteot, jardunaldi honek aukera emango digula esperientzia interesgarria konpartitzeko eta sozializatzeko, ezta? Zer gehiago esango nuke, nik usteot momentu honetan, familietan, orain arte, espazio hori izan bada transmisio gune bat, familiak, gurasoak, gure ingurune hurbila,
hori asko aldatu da, bai, ja beste eskala batean kokatzen gara, eta euskal transmisioari heltzeko formula berriak eta berritzaileak beharko ditugu hemendik aurrera. Eta nik usteot, eta hau esan behar dut, harro egon behar garela, egindan lana oso esanguratsua izan dalako azkenengoko hamarkadetan, baina etorkizunera begira lanean jarraitu behar dugu, bai edo bai, euskal kultura sustatzeko. Eta iparra esaldi batean laburtu behar badut, nik esango nuke daukagun iparra dela, euskal hiztun aktiboak eta proaktiboak sortzen. Hor jarri behar dugu gure indarra. Nik uste dut euskal kulturaren ondarea sentitu egin behar dela, ezagutu egin behar dela, bizi egin behar dela, eta hor jarri behar dugu gure indar guztia. Eta, hezkuntza esparrutik jakina, baina hortik haratago ere bai. Eta badaukagu hor ingurune virtualaren erronka ere bai, ez? Oraindik esploratzeko espazio oso importantea dalako. Eta guztiz garatutaz daukagulako, eta gure nerabeak badakigu non jartzen dituzten beraien energiak, ez? Azken aldi honetan. Orduan, labur esango nuke formula berritzaileak, formula berriak, begirada irekiak, eta konpartitze ariketa importante bat egin beharko dugu hemendik aurrera. Eta hortik lortuko dugu hizkuntzarekiko atxikimendua eta kohesioa. Ideia hauekin antolatu dugu jardunaldia, antolatu duzue jardunaldia, eta kasu honetan fokoa jarriz euskal kulturaren musikan, literaturan eta ikusentzunezkoetan, ezta? Hor dauzkagu beste esparru importanteak. Eta aditua dauzkagu gure artean, gaur Iraitz Erretolaza izango dugu gure artean, plazer bat, eta maingurua ere bai, eta importanteena, praktikara eramaten diren esperientziak. Hor dauzkagu ikastetzeak, eta nik bakarrik aitortza bat egin nahi dut, hemendik, euskal kulturan alde egiten dugun guztion energiagatik, berezik ikastetzeetan, egoera zail honi, erabili den sormenagatik, ez? Eta jarri den patxadagatik, eta aitortza hori hemen publikoki nahiko nuke, eta zuei egiten duzuen, euskal kulturan alde egiten duzuen lanagatik. Eta, hezkuntza sail honek, eskerrak eman nahi dizue, ahalegina eta prestutasunagatik. Eta gozatu dezagun eta aprobetxatu dezagun daukagun espazio hau ikasteko. Mila esker guztioi. Lucia, bai. Eskerrik asko Begoña, zure hitzen gaitik. Orain Lucia Torrealdai, nahi duzuna, Lucia. Egunon. Nik uste ezer gutxi geratzen dela, ez? Sailburu ordeak esandakoari gehitzeko, baina bai azpimarratzea, aukera paregabea dugula gaur, ez? Esperientziak eta ezagutzak partekatzeko. Nik bai eman nahiko nukeen mezua da gaur inoiz baino beharrezkoagoa dela, ez? Euskararen inguruan edo euskararen unibertsoan dauden proiektuak, ekimenak, baliabideak, horiek guztiak ahalduntzeko, indartzeko eta guztiok batera euskarari balio eraintzi hori emateko, ez? Horrez gain, sailburu ordeak aipatu duen moduan, formula berriak eta kreatiboagoak agian ere bilatu beharko ditugula, baina guztiak euskararen mesederako, euskararen zerbitzurako, ez? Gure ikasleen artean, ez, hezkuntza unibertso horretan euskara nolabait izarra, ez, izar diziratsua bihurtu dadin, ez, eta inguruan, euskararen inguruan dauden planeta guzti horiek, baliabideak direnak, proiektuak direnak, ekimenak direnak, ez, bere inguruan biraka aritzeko eta azkenean daukagun helburu hori Begoñak aipatu duen helburu hori, ez, euskal hiztun aktibo eta proaktiboak gure ikasleak, ez, bihurtzeko edo izan daitezen, ez, euskal hiztun aktibo eta proaktiboak. Hori da gure helburua eta helburu hori lortzeko martxan ipintzen ditugu gaur bezalako jardunaldiak. Beraz, ongi etorri guztioi eta aprobetxatu toperaino, ez, aukera paregabe hau. Eskerrik asko, Lucia, zuri ere bai. Eskerrik asko berriro zuri ere bai, Begoña. Aurrera goaz jardunaldiarekin.
Orainik Itarauan ikusiko zenutenez, Iratxe Loztorotrodiko da, baina bai, guk joan egin behar dugu, orain garbiketa purtsu bet egin beharko dugu hemen mailan, eta segituan Iratxe Tolaza eta gaurko saioaren gidaria izango den Iñaki Biain ere etorriko dira oholtzara. Venga, ointxarte.